Bat, bi eta hiru. Zorion etxe kontako denoi, ole segitera gatoz. Aterik ohitura zara, aurten berritzeko asmoz. Ez gaude oso aberats giruz, ez da ere horietakoz. Baina ez da risano gabiltza, da kanta nahi dugu gogoz. Aurreratu, besteak. Bihar da Santa Jagera. Bihar da Santa Jagera eta gaurraren bestera gaua. A ver, 3, bat, bi eta hiru. Gugoz garenako ikasleak, oso jatorrak gara gu. Guk hitz egiten dugu euskaraz, eta asko gustatzen zaigu. Gugoz garen mailakoak gara, eta eskean gabiltza. Modu honetan eskatzen dugu, klasean sartzeko giltza. Kristina hoberena da eta besteak ere jatorrak. Gureago ikasiko dugu, baina jarri nota onak. Giltza behar dugu ziontzat, klasean sartzekotzat. Ordu horretan ez dakizue, egingo dugula dantza. Gu etxeko lan gutxi nahi dugu, bestela nekatzen gera. Oso aspergarria da eta buruari ematea. Batzuetan etxeko lan asko, beste batzuetan jokuak. Hori nahi genuke guztiontzat, hori bai dugu zerua. Azkeneko kopla dago eta orain agurtuko gara. Espero dugu gustoka zana, gu orain goaz lanera. Agur bero bat eskatzen dugu, azken kopla hau abesten. Eskerrik asko entzuteagatik, eta zitxalo jotzen. Gozokiak dituguela ahotsa hobeto Eramango dituzue. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kristina, bai, badaude. Bueno, eskerrik asko, Venga, ondo oso ondo. Guretzako alda. Bueno, jarreko ditugu hemen. Venga. Bai, gero arte.